San Sebastian Gastronomika Euskadi Basque Countryk bere 16. edizioa antolatu du eta mundu osoko goi gastronomian erreferentzia bat dela berretsi du. Azken urteetan Donostiako kursaletik munduko chef ikonenak igaro dira eta etorkizunean ere igarotzen jarraituko dute hainbat berrikuntzari esker, sukaldarien fideltasunari esker eta sukaldari ekintzaile, administrazio, enpresa, komunikabide eta babeslei esker. Aurtengo edizioaren datuak oraindik ez daude eskura, baina iazko datuei begiradatxo bat ematea nahikoa da ikusteko zer nolako inpaktua daukan San Sebastian Gastronomika Euskadi Basque Country. 13.000 bisitaldi, 250 txostengile, 400 kazetari akreditatu, hoien laurdenak atzerritarrak, eta webgunean 40.000 bisitaldi. Hortaz, atera kontuak zeinen topaketa garrantzitsua den. Urriaren 5-tik 8 bitartean, herrialde gonbidatua Italia izan zen, eta haren presentzia oso nabarmena izan zen ekitaldietan eta erakustaldietan. Euskadik ere ordezkari askotxo izan zituen, izen handiko sukaldariek, enpresek eta kalitate izenek hartu baitzuten parte. Besteak beste, Gezalaga plater prestatuak, Baigorri Arabako Errioxako ardoak eta Goenaga esnekiak, Donostiako kursalen bat egin zuten enpresetako batzuk izan ziren. Honea etorri ginen, lehenbiziko urtetik gan, 16 urte maizkiu. Ez da nau bakarri damen urtero etorri dena fallatu gabe. Eta gure lana da, bati bat, gure klientiak ineon, labor komerzialik ez egiten, eta hemen etorritakoan, behaiak ineon, da ikusi dezaten atzetik zerbait badaula. Aurreko edizioekin alderatuta Eusko Jaurlaritzaren estanak berrikuntza handi bat aurkeztu zuen. 6 erakusmai txiki enpresen eskura egon ziren, goiz batez edo arratsalde batez. Guztira 36 enpresak euren produktuak erakusteko eta banatzaileekin harremanetan jartzeko aukera izan zuten. Aukeratu zure pintxea lehiaketan, aldez aurretik aukeraturiko sukaldaritza eskoletako 4 ikaslek hartzen dute parte. Haietako bakoitzak izen handiko chef eta sukaldari ospetsu baten laguntza du. Han laguntzaile gisa, Gorka Txapartegi topatu genuen Hondarribiko Alameda jatetxekoa. Izan ere goi mailako sukaldaritzak presentzia nabarmena du horrelako ekitaldietan. Sukaldaritza oinarririk eta kulturarik gabe, ez dago goi gastronomiarik. Euskadin goi gastronomia baldin badago, gure jatetxeetara etortzen diren bazkaltiarrei esker da. Bestela, horrelako jatetxeak edukitzea ezinezkoa izango litzateke. Produktu bikainak ditugu, eta batez ere, hemen dauzkagun produktuak ezin dira munduko beste edozein tokitan aurkitu. Horrek, bikaintasun eta berezitasun puntu bat ematen dio geure sukaldaritzari. Gure sukaldaritza ezagutu nahirik atzerritik etortzen zaigun jendea, bertoko zaporeen, ohituren eta kulturaren bila dator. Eta gure bikaintasuna, ekoizle txikiekin daukagun gertuko tratuari zor diogu. Bestela, ezinezkoa izango litzateke. Basque Culinary Center eskolaz ere beste horren beste esan behar dugu, gogotsu hartu baitzuen parte gastronomia zientzien fakultate gisa. Eskolaren jatetxean azoka esparruan bertan, ikasleek proban jartzen dute ikasitakoa. Bide batez, erreferentzia eta eredu dituzten sukaldari ospetsuen besotik ibiltzeko aukera ere izaten dute. Gure aldetikan Basque Culinary Centerren fakultate bat izanik, esango nuke ez zitzen ari gerala etorkizuneko profesionalak, goi mailako gastronomian buru izango direnak, bai Euskadi mailan eta baita atzerrian ere, eta gero parte hartze aktiboa daukagu kongresu honetan, hainbat ekintzetan, eta baita ere lehenengo aldiz gure ikasleek jatetxe bat eramaten dute kongresuan barnean, eta baita ere da modu bat erakusteko zer diren egiteko gai. Ikasleentzat horrelako ekimen batean parte hartu ahal izatea, batez ere sekulako aukera da. Guretzako privilegio bat izatea, zati egiten ari gea nahi eguna ez, dela sukaldean egon, eta gero ere ikusi eventua, dela
Espainiako ia handienetarikoa, eta oso guztia gaude, gainera gero sartzen gara arratsaldetan ponentziak ikustea eta horrela, eta atzo egon nintzen Andonirena ikusten, eta gozada bat. Eta gero ezagutzea jendea, eta privilegio bat. Itzalandiko sukaldari ugarik nazioarteko goi mailara eraman dute euskal gastronomia, eta egindako bideari eusten diote. Baina haietako gehienek arrakasta lurretik eta itsasotik datozkien produktuetan oinarritu dute. Euskal gastronomiaren kasuan, baserritarren eta arrantzaleen lana ezinbestekoa da. Tolosako babarruna ere kursalen izan zen, Roberto Ruiz Tolosako fronton jatetxeko sukaldariaren eskutik. Roberto inork ez bezala daki euskola beldun babarrunak prestatzen, plater hau haren jatetxearen ikurra bilakatu da eta. Bere izenak dioskun moduan, biltzar bat da. Sukaldari handien, kultura handien eta sukaldaritza handien arteko biltzar bat. Baina horrelako produktu batek, gure herriko produktu honek, Tolosako babarrunak, alegia, badu lekua hemen. Une honetan, babarrunak prestatzen ari gara, eta mundu guztia hurbiltzen da eta galdetzen digu, ea nola prestatzen ditugun. Tolosako babarrunaren errezeta oso erraza da. Kilo bat babarrun, 4-5 litro ur gutxi gora bera, eta irakiten utzi. Zu bizian. Irakiten hasten denean, zu baxuenera jaitsi, oliba olio zurrutada bat bota, eta loditu arte itxaron. Gatza amaieran botako dugu beti babarruna lotuta dagoenean. Osagarriak hauek dira. Ibarrako piperra, Beasaingo odolkia, urdaia, eta azapiska bat bereiz egingo duguna. 2014 urteko San Sebastian gastronomikaren barruan ekitaldi ugari antolatu ziren. Euskal produktuen daztak arte adierazpenen bitartez laguntzeko ekitaldiek oso harrera ona izan zuten. Zentzumenek jaki edo edari batez esaten digutena ulertzeko era berri bat da. Dazta hau, Mikel Garaizabal adituak gidatu zuen. Gaurkoan egingo duguna da daztaketa berezi bat antolatu dugu. Uztartuko dugu ardoak eta uztartuko dugu Euskal Herrian egiten diren elikadura desberdinak. Orduan daztatuko dugu Getariko txakolina, Arabako txakolina, Bizkaiko txakolina, Araba Errioxako ardoak, olioa, kalitateudun labeleko olioa eta labeleko sagardoa. Eta hori uztartuko dugu bertan egiten diren produktuekin, adibidez kontserbekin, adibidez tomatearekin, kalitateudun tomatearekin, ere postreekin, postrean egiten direna, adibidez tejak, ero zigarrilloak, ero txokolatea, eta gero, bestalde batetik, tomateekin, ogi ekologikoarekin, eta bar, eta bar. Eta egingo duguna da, era atsegin eta divertigarri batean, zaretik, uztartzen dugulako elikagai horiek, uztartzen dugulako artearekin. Labur esan da, San Sebastian Gastronomika Euskadi Basque Country munduko goi sukaldaritzaren bilgune izan da berriro. Eta euskal produktuen eta xefen ekarpena benetan harrigarria dela frogatu du.